da bezpera dugu Euskal Herriko eguna, etxe guztia kantuz pozteko aukeratua duguna. Atxaldean! Kaixo? Kaixo. Dorretxua, kabetxua, masentimo. Bai, ondo, baina zertarako behar duzu guztia? Katxalin diseinua puntu eus erosi nahiko nuke. Dorretxo batekin egiten duzu. Sabizu, hainbeste esfuerzo zetako. Bueno, aprotxeko dugu abila. Bai, ondo erabili. Katxalin diseinuak puntu eus, ondo jarria, Primerakoa. Fotografia katxi gabe, elegantziakin. Kakizu, Guantxe jarriko izu. Joban, eskerrik asko,